Bote prontoan ze emozio, nire etxea. Esango nizuke. Ilusioa, ardura, erantzukizuna, batzutan ere nekea. Gauza asko etortzen zaizkit burura. Gauza badu, ez? Halako zerbait ere. Hoxen, nire oso gertukoa den familia ez dakit, baina etxea den hori eta familia ere akaso esan. Harridura, nire esaten genuna, kezka, batzutan hor buruak gaueko ordu txikitan esnapiten zea, hor zerbait daukazula, ez dakizula nola egin aurre. Baina lasaitasun ere bai, esan oso langilo polita ikusten dut horri geletan, eta lasaitasun horretan lan egitea ere importantea da. Lasai lanera etortzeko leku bat, espazio bat sortzeko espazio bat, eta gauza polit bat sortzeko espazio bat da. Gainera, eski hori, etxe bat, familia bat, proiektu bat, amets bat, gizarte eredu bat. Sortzen zait hori, ze zortea daukadan, hori sortzen zait. Sorte handia da, ni toki hau topatu ahal izatea. Eskola bat ez da bere instalakuntzak, materialak, teknologia, ala metodologia. Eskola harremana da, pertsonen arteko elkargunea. Oraindik hurbilagotik ezagutu nahi bagaituzu, deitu gaitzazu, idatzi eta zatoz gu ezagutzera.